Niretzako egindako lan guztiari errekonozimendu handi bat da, tresna bat baita ere proiektua ikustarazteko eta bueno, zergatik ez esan baita ere sari ekonomikoa ere asko eskertzen den zerbait da, ez da normalean gertatzen. Eta egia esan ilusio handiz jaso duten berria izan da epaimaigileek ni aukeratu izana. Niretzako garrantzitsuak dira sariak, baina egia da egunerokotasunean jarrera aktibo bat eduki behar dugula euskal kulturaren alde, ze publikoa ezinbestekoa da gure jardunerako eta behar dugu entzulego aktibo bat, baina noski, sari hauek indarra ematen diote gure sektoreari. Dauzkate proiektu batzuk esku artean, dauzkate gauza berriak egiteko gogoa, nire ibilbide pertsonalean ere lan berria ateratzeko asmoa badaukat, eta erronka da niretzako musikan jarraitu ahal izatea eta disfrutatzen jarraitu ahal izatea.